Eguerdion, hemen jarraitzen dugu Kanbon Arnaga etxean. Irakurri dute Arnagako adierazpena, euskaraz, Gernikar neska batek irakurri du, 21 urteko neska batek. Eta bueno, gutxi gorabehera esaten duena da haieten egindako eskaerak ez direla era bat bete. Orduan elkarrizketa eskatu zuten eta elkarrizketak bere elkarrizketa faltak jarraitzen du eta beraz gaur ere elkarrizketarako deia egin dute arazoa konpontzeko. Baina bueno, bakera bidean urratsak egin direla azpimarratu dute. Era berean, berradiskidetzerako oraindik lan asko dagoela egiteko diote eta horretarako norbaitek beraien laguntza behar badu prest daudela esan dute Arnagako adierazpenaren sinatzaileek. Horretaz aparte adierazpenak egin dituzte eragile ia denek edo bueno, nahi izan duen guztiak behintzat. Presoak izan dira askoren ahotan, orain presoena konpondu behar dela, gerturatu behar direla. Bai, azpimarratu nuke baita ere, izan dutela egun handia dela Europaren txat, Euskal Herria, Espainia, Frantzia eta Europaren txat, ez? Gau betira nazioartan oituta duena, kolako gatazkak errazten konpontzen edo konponbidea errazten, eta guentzako urtaskotako lanaren ondorioz iristea olako atzokora eta Genevan dakarkora hemen oso garrantzitsua da, eta haiek ematen diote. Batzutan ematen du gogorik handiena eta ilusiorik handiena eta poz handien hartu dutenak izan direla kanpoko eragile hauek, ez? Hemen gu kritikoa gara edo hau eta hau dio eta beste ez dio eta hau falta da eta nik bestea botatzen dut faltan. Eta haiek hitzik ederrenak eta optimistanak eta beti kanpokok erabiltzen dituz eta hori ona da, prestigio handiko jendea da. Oituta dauna munduko hainbat gatazkartan bitartekari lan egiten, darraztailean lan egiten da. Hone etorri dira, urtaskuen dute lan, nio nahi zorentxe Jonathan Cohenekin, eta behak explikatu dit, beste gatazka batzutan, dexente zailago dila akordiok eta akordotan iristea. Eta ni horrekin gelditzen ez, ez? Haiek, oza, guk esango balgo, nua oso garrantzitsua Europaren txat, esango loke da, exageratua, ez? Haiek esan dute, haiek esaten ari dira garrantzitsua dela, ez? Eta asko azpimarratu dute, Europako azken gatazka armatua dela edo gatazka rebeldea dela armekin eta hori bukatu dela eta orduan, bueno, haiek oso balorazio positu egiten badute guezin gera komplejoarekin gelditu atzeraz. Balorazio positua, baina oraindik egiteko lana Espainiari begira urratsak eskatu dizkiote badagoela oraindik zer egina. Hauek ohituta daude adostutako prozesuak kudeatzera eta akordioak erraztera bi edo hiru parteen artean, ez? Eta badakite akordioetan normalean presoena sartzen dela. Irlanda sartu zen, Kolombian sartu da, beste batzuetan sartu da. Eta orduan, hauentzat oso arrara doa Espainiako gobernua sartzea prozesu honetan. Zintutu lortu nolatik ez den sartzen, eta gau, zatute, hau izan balitz, Jonathan Cohenek izan dit, hau izan balitz prozesu ordenatu bat, presoen konbinbidea engo zen akordioan. Ez da prozesu ordenatu bat izan, ez da adostu izan Espainiako eta Frantziako gobernuarekin, bat inpat Frantziako, Espainiako gobernuarekin ez da izan, ez da partekatu irten bideate haiekin, eta horren bat presona ez dago agendan. Eta horren hasi behar da presona, segitu behar da presona aldarrikatzen, uste dut konsensu handi badala Euskal Herrian presona auzian espetxe politika aldatzeko, eta bilatu horreko da moduan, ba, jende gehiago ekartzeko aldarri horretara, eta eskolerretik kanpore lortzeko laguntzak. Ez dago beste biderik, baina haiek garbi ikusten dute presonak konpondu behar da. Oituta daudelako alako prozesotan, presonen arazoaren konponbidea akordian sartzen. Hemen ez da akordiorik, ba, beste bide batetik lortu beharko presoen hautzeko batzea. Presoak, islariak, deportatuak. Bueno, egiteko asko, baina egia da, gaur ospatzeko egun badela esan dute, egun historiko bat, aitarek bere jarduera amaitu duelako, desegin delako. Eta bueno, aurrera bidean ere ba, izango dugu zer kontatua. Hemen haieten hasitako ziklo bat itxi da, ikusiko dugu aurrerantzean zer gehiago gertatzen den. Dena dela, kontatuko dugu, ezta? Okuertako gaude. Gu ez gaude gauzak iteko ere baitartaka, baina bereziki kontatzeko. Gu kazetariak gara eta gure daukigu kontatzea. Eta egun hauetan, kazetari baten ikuspitik, egun hauek oso garrantzitsua dira eta oso gure profesioa betetzen dutenak dira egun hauek. Zondo, ba, ondo segi.